Entzun da daukat, aria peukizen duzula. Behatzea, egin jo. Behatzi ari? Behatzea, gero suspendi ezko, guarda zein jepetorea eta zein zera. Da, esan zuen, yo voy a jugar, se me meteiz a la cárcel, listo, eta Ibersko plazan, ezko korria plazan, da azpetiko korria plazan. Egin duzan desafioa? Azpetitzen egin mordu egon. Arekin, iten duazen postura, eta postura bastante gogorrak. Antzera, baten duazen, maoz bat zertute, segin eurera zintzezenak besti galdu. Liston da klai. Bozea hori. Izena batzi. Alegri ginen da. Da zenbat hiru jokatzen duen? Erduan nahi duan... Lakilea? Eta jente mordu. Baina, zeu jokatzen duen diru kantidan bat ala ez? Diru jokatu bai ala ez? Zerin bai. Zenbateko trabeza itezen duen zeu posturi? 1.000 euro. Euro gehiago orduen, 5.000 besta. 5.000 besta? 5.000 besta. Nakartzen zen ipaut, listo. Eta takile? Galduaren mentran entaten duan. Ara ez dakiko. Neu bastante ondartzen, pasara eta gaten izan da. Ara ez dakiko. Eta ari egiten nondik ekartzen duzuen, edo non okitezen duzuen gero? Agin azpidekan gizon bat horre askoitiko eta baizik azena ezek eta honak eta handik ikatzen duazen. Behatzi ukizen duzula esan duzu? Behatzi, Batera? Ez batera, totali. Batera, behatzi. Galtzea da, behin galdu ezkertxo hario, galtzea gana fuera, da barreze. Eta zenbat pagetasun duen, normalean ari bet? Zeran? Zenbat kosteu ari bet? Ez zuen asko, orduan dirizuan, klaro, 1.000 eta orduan bezesta. Dirizuan.